Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Zehazki, Kristoren aurreko lehen mendean gertatu da. Ekikuntza garrantzitsu baten berri eman du gaur Arantzadi Zientzia Elkarteak. Arangurengo legi mendia aztertzen ari zirela, esku baten itxurako pieza berezi bat topatu dute. Kristo aurreko lehenengo mendekoa. Aurrean, idatzirik darama hizkuntza baskonikoan, orain arte agertu den testurik zaharrena eta luzeena. 4 lerro ditu. Lehen hitza zorioneku gisa transkribatu dute eta ondorengo guztiek ez dut inolako antzik gaur egungo euskararekin. Aurkikuntzak frogatu du inguru horretako herritarrek baskonikoz hitz egiten zutela garai hartan eta hizkuntza horretan alfabetatuta zeudela. Momentu honetan, badaki euskaraz edo baskoniko, baskoiez, idazten zutela, berezitasun batzuekin minea, eta noizkua da, pentsatu aztarnabiek diela 2000 urte, baina gehiagoko, zaharrago diela. Bueno, atiek erik egiten dira, goretzako pauso ikaragarria da, euskaldunetzako, eta bueno, aberremendik aurre horrek ze ematen duen, hori ere begiratu behar dugu, etorkizunean hor zer esaten duen, zer da, nolako badan, bide bat irikitzen dela. Badira 2 hilabete, irailaren 14an zehazki Euskal Hautetsiz osaturiko delegazioak bilera egin zutela Parisen Hezkuntza Ministerioko ordezkariekin. Anton Kurutxarri, Euskararen erakunde publikoaren lehendakaria buru izan zuen delegazioak, aldarte berria sumatu zuen lanbilera horretan, naiz eta bilkurak emaitza zehatzak ez zituen ekarri, zentzuzko epe batean Frantziar Hezkuntza Ministro berriak erantzun bat emango zuela azterketak euskaraz egiteko aukerari buruz hitza eman zuten Hezkuntza Ministerioko ordezkariek. Geroztik murgiltze ereduan jarduten duten ikasleek ez dute inolako erantzunik jaso. Gauzak horrela mobilizazioa egin dute gaur Bordelen azterketak euskaraz pasatzearen alde zehaskako ordezkariek. Talarun batean berriz, milaka lagunek bat egin zuten EH Bilduren deialdiarekin eta manifestazioa egin zuten Bilbon Abante Euskal Olatua geldiezina lelopean. Amaiera ekitaldian EH Bilduko koordinatzaile nagusi Arnaldo Otegik, olatu erraldoia eta ilusio uholde bat sortzeko dei egin zien Bilboko udaletxearen aurrean bildutakoei. Hor adierazi zuen egungo krisi egoerak baduela alternatiba eta ongizate hitzarmena aurkeztu zuten. Goizonetan ordea, Unai Urrouzonok hartu du hitza eta hurrengo larun batean EH Bilduk egingo duen komunikazio ekintza zuzena azaldu du. Masa sozializazio dinamika handi bat jarriko dugu abian, beste alternatiba bat sozializatu beharra ikusten dugu eta horretarako Euskal Herria Bilduk lehenik eta behin bere komunitatea, bere kidegoa aktibatuko du, milaka eta milaka lagun Euskal Herriko herri txoko guztietara eramango du gure proposamenaren bozeramale, gure proposamenaren mezuaren zabaltzaile izan daitezen. Gabon, bestaldetik, hilaren 25 begira, emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko egunean kanpaina bakarra izango da aurten Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailak emakunderen bitartez foru aldundiek eta eudelek kanpaina bateratua sinatu dute. Erakunde guztien artean, koordinatutako kanpaina honek bakarrik bai dela baietz izena du eta oraindik ulertu ez duten gizonei zuzentzen da. Denok bat egitea erabaki du. Emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko lanak hala eskaintzen ditu eta herri bezala denok batera erantzutea. Askotan esaten dut berdintasunarena eta emakumeen kontrako indarkeriarena talde lana dela. Eta horregatik, kanpaina honetan, pauso bat gehiago eman nahi izan du. Eta gizonen implikazioaren beharra azpimarratu dugu.
Ekonomia arloan garraioaren defentsarako plataformak grebara deitu ditu sektoreko langileak. Hala ere, Hego Euskal Herrian lanuztearen eragin txikia izaten ari da. Hiru eta Tradisne hegoaldeko garraiolarien sindikatu nagusiak ez direlako protestara batu. Joan den martxoan 20 eguneko greba mugagabea egin zuten eta hainbat neurri adostu zituzten Espainiako gobernuarekin, baina gehienak ez dira bete eta hiru sindikatuko ordezkari Jon Altunaren hitzetan. Guk ez dugu esaten arrazoirik ez dagoenik greba egiteko. Txoan erabaki genuen parte hartzea, plataformak deitu zuen greba, ikusi genuen, beraien aldarrikapenak eta gurek bat egin zutela. Eta ikusi duguna da, orduan berotan zenbait gobernu edo administrazionetik agindu ziren hainbat gauza, eta, zeia eta hauetan ez dugu ikusi, orduko afera edo arazoa konpondu diranik, Espainia sortu diranik, gure aldarrikapenak aztertzeko fororik, edo, asko ez aldatu egoera. Nazioartera begira, Turkiako barne ministroak Kurdistango langileen alderdiari leporatu dio herenegun, Istanbulen 6 lagun hil eta 81 zauritu zituen leherketaren erantzunkizuna. Suleiman Soylu ministroaren arabera Turkiako poliziak 22 pertsona atxilotu ditu erasoaren harira, tartean lehergailua jarri zuena. Horrek nahasmena sortu du hasieran, zabaldu zelako eraso suizida izan zela, baina Bekir Bozdagh Justizia ministroak adierazi duenez, emakume bat leherketaren guneko aulki batean eserita egon zen 40 minutuz, eta eztanda baino minutu batzuk lehenago joan zen. Turkiako agintarien adierazpenak adierazpen, inork ez du oraindik bere gain hartu erasoaren erantzukizuna. Ordezkarien ganbera eta senatuaren herena berrituko dituzte Amerikako estatu batuetan. Ordezkarien ganberako 435 aulkiak hautatuko dituzte, baita 34 senatari ere. Senatuaren herena demokratek, senatuaren kontrolari eutsiko diote Nevadako estatuan, Catherine Cortez Masto hautagai demokrata gailendu ondoren. Hala ere, Joe Bidenen alderdiaren garaipena ez da erabatekoa izan. Joe Lombardok lortu baitu estatu horretan gobernadore izendapena. Errepublikanoek B eta goi ganberen kontrola lortuko balute, asko zailduko litzaioke Bideni bere agintaldiaren azken zatia. Ordezkarien ganberan, errepublikanoek gehiengoa lortuta ere senatua izango luke Bidenek bere alde. Georgian, abenduaren 6an egingo den, bigarren itzulian soilik bi alderdien arteko aldea erabakiko da. Eta kiroletan Behobia Donostia herri lasterketarekin lotuta, kataluniarrak albiste izan dira aste honetan, lehen aldiz izena eman duten korrikalarien artean, gehiago izan dira kataluniarrak, gipuzkoarrak baino. Hangoak izan dira gizonezkoen zein emakumezkoen lasterketako azkarrenak, Nan Oliveras eta Cristina Silva. Hizkuntza baskonikozko idazkunik zaharrena aurkitu dute Nafarroan, Kristaurreko lehenengo mendekoa, Sorioneku. Arantzadi Zientzia Elkarteko ikerlariek Arangurenen topatu dute hirugiliko eskua, eskuin esku baten forma du, brontzezkoa da, eta 4 lerroko inskripzio bat dauka. Zehazki, Kristoren aurreko lehenengo mendean datatuta, erromatarrak iritsi aurreko garai batean, eta iturri klasikoek baskoien lurraldea kokatzen zuten tokian bertan. La mano de Irulegui es un hito histórico de primer orden, es un salto como pocos en el conocimiento que hasta ahora teníamos de nuestra historia y de nuestra cultura. Martín lo ha dicho, estamos viendo de primera mano cuáles eran los usos y las costumbres de algo que hasta ahora había permanecido intacto. Lehenik erran testua, esku hau bera, interpretatua izan dela pieza apotropaiko bat bezala. Hau da, zoriona
erakartzeko, eta, hain justu lehen hitzean oinarritzen gara horretarako, zoriona erakartzeko eta gaizkia uxatzeko. Aurkikuntza horri buruz, politikariek ere haien iritzia plazaratu dute. Arnaldo Otegik esan du, gure hizkuntzaren jakintzan urrats historikoa dela, eta Maialen Iriartek ilusio eta zoriontasuna sorrarazi diola. Horrez gain, Joseba Asiron eta Adolfo Araiz ere mintzatu dira gaia zentzun. Gauza asko erakusten ditu, batetik hizkuntza hau erabiltzen zela Euskal Herrian erromatarrak iritsi aurretik, hori nolabait bagenekien, baina horretaz aparte, Irulegiko eskuak ere erakutsi du garai hartako euskaldunak haien hizkuntza idazteko eta irakurtzeko gai zirela. Izugarrizko aurkikuntza da, izugarrizko berrian ikustu dut oraindik ez garela gai esateko benetako garrantzia zen izango den, baina dena dela Kristo aurreko lehenbiziko mendeko horrelako aurkikuntza izatea, eta Nafarroan hain zuzen ere diodan bezala, guretzat oso garrantzizkoa da. Euskararen bueltan bada besterik, 2 hilabete igaro dira Euskal Hautetziz osaturiko delegazioak hitzonak jaso zituela Hezkuntza Ministerioko ordezkarien ahotik. Parisen geroztik, brebet eta basoa azterketen gainean inolako berririk ez du jaso sehaskak, eta gaur eguerdian mobilizazioa antolatu du Bordelen. Hogeita bat mendean ikaslei ezaielako ahalbidetzen austerketak berezko hizkuntzan egitea. Alegia, ikaskuntza prozesua euskaraz berezko hizkuntzan egin ostean, ezin dituzte beraien jakintzak egiaztatu ikasi duten hizkuntza doan. Horgira erantzun bat lortzeko, Papendiai ministroak hitz eman zuen erantzun bat epe labur batean, 2 hilabete pasa dira eta ez du deus egan, beraz gu hasten gira mobilizatzen, espero dugu azkifite erantzunen duela, baina ez duen erantzuten eta ez duen bai erantzuten, guk mobilizazioak segituko ditu. Azterketak eskolaz nahi ditugu, eta ez hurrengo urtean, orain nahi ditugu. Gure eskubidea baita, ezkira hemen makurtzen, bojokan segiko dugu, ezkaituzue beldurtzen. Bojokan segiko dugu, ezkaituzue beldurtzen. Gure indarra ez baita, kilometrotan neurtzen. Irudi biziki politak atera ditugu eta hortaz arrogira, gure ikasleetaz biziki arrogira. Gai zaldatuta berriz aipatu dugu lerroburuetan. Krisiaren aurrean, herri olatu bat altxatzera deitu du EH Bilduk larun batean Bilbon 20.000 eta 12.000 herritar artean bildu zituen koalizioak antolatutako manifestazioan. Bertan, Arnaldo Otegik adierazi zuen egungo krisi egoerak baduela alternatiba eta ongizate hitzarmena aurkeztu zuten. Hurrengo larun batean, hilaren 19an, EH Bilduk egingo duen komunikazio ekintza zuzena azaldu du, zeinak ongizate hitzarmenak jasotzen dituen proposamen alternatiboak herritarrei helarazteko xedea izango duen. Erronka guztiei aurre egiteko jaio ginen. Gu movimendu herritar bat gera, ezkerrekoa, feminista, euskalduna, gaztea, ezain gaztea, abertzalea. Euskal Herri luze zabalean bere konpromisoa herriaren etorkizunarekin lotzen duena. Esperantzaren blokea gara. Elkar zaindu, maitatu, babestu eta komunitatea indartu. Etengabe
ez galdu irria, sekulan. Guk ez genuen sekula galdu. Ez da ziegetan ere ez, ez da kartzeletan ere ez. Hortzak erakusteko beste modu bada irri egitea. Orain dela egun batzuk begiak itxi nituen eta etorkizuna ikusi nuen. Eta irabazten dugu. Gora Euskal Herria askatuta! Gora guta gutarra! Espainiako espetxe erakundeek eta Eusko Jaurlaritzako Justizia sailak beste 7 euskal preso Euskal Herriratzea onartu dute. Inigo Guridi Lasa, Asier Badiola Lasart, Iñaki Bilbao Goikoetxea, Orkatz Gaiastegi, Fermin Bila, Inigo Zapirain eta Alberto Biedma dira Euskal Herrira ekarriko dituztenak. Alberto Biedma Morillas Nafarra, Salamakako topasetik Iruñeko kartzelara ekarriko dute. Zigorraren 3. laurdenak hilabete honetan beteko ditu. Lekualdatuko dituzten gainerako 6 presoak, zein kartzeletara mugituko dituzten zehazteke dago. Eusko Jaurlaritzak argitu beharko du Martutenen, Basaurin edo Zabaian sartzen dituzten. Eta besteak beste, sortuk ere larunbateko mobilizazioan parte hartzeko deia egin zuen. Gaur gurean, Oiana San Bizente Sortuko Nazio Kontseiluko kidea izan dugu magazinean gonbidatu nagusi gisa, eta berak halaxe iritzi dio Abante lelopean iragantzen mobilizazioari entzun. Oso posik, bueltatu ginen herrietara, Bilboko kaleak bete genituen berriz ere, eta hori bada posteko, eta zango nuke bertan bizi izan genuen giroa, ilusioa, alaitasuna, indarra, ez guk esaten du independentziarako indarra somatzen zen, energiak, eta hori bada importantea, porque badago, badugu esker independentismo bat, gaitasuna duena, proposamenak egiteko, proposamen egingarriak, eta jendearen arazoi erantzuteko, baina badugu eskerreko independentismoa ere komunitatea batzeko gaitasuna duena. Zentzu horretan nabarmendu du burujabetza hitza, asko erabiltzen ez bada ere, burujabetzaren aldarria presente dagoela Euskal Herriko hiri eta kaleetan. Iruditzen zaigu, gertaera politikoak desjudizializatzen dituzten edozein erabaki positiboa dela, eta zentzu horretan positiboki baloratzen dugu Madriletik emandako erabaki hori, baina guretzako argia dena da berriro eztabaida honen zentroan jarri behar dugula Estatu espainolean badirela gatazka politiko ezberdinak, Euskal Herriarekin noski, baina baita herri katalanekin ere, eta momentu batean Euskal Herriarekin beti egin duen bezala, baina herri katalanarekin ere Estatu espainolak erabakitzen du gatazka politiko hori errepresioa eta bide judiziala erabiliz oztopatzea, gelditzea, eta hor dago gure ustetan, arazoaren muina eta horri heldu beharko zitzaio. Orain eginda sedizio delituaren aldaketa, baina gogoratu nahi dugu ere, beste 10 katalan zigortuak izan zirela, adibidez Mosal legearekin. Estatu batek erabiltzen duenean errepresioa eta bide judiziala, arazo politiko bati erantzuna emateko, irtenbide adosturik ez dago. Eta zentzu horretan urratz positiboa izan daiteke, baina guk berriro estatuei egiten diegu deia benetan beren baitan dituzten gatazka politikoi modu elkarrizketatu eta adostuan konponbide bat eman diezaioten. Barrio Nuevok Galen inguruan egindako adierazpenak izan ditu hizpide eta azpimarratu du Ezker Abertzaleak ariketa zintzoa egin duela azken urtetako sufrimenduaren biktima guztiak aitortzeko eta elkar bizitzarako urratsak emateko. Hala ere uste du, beste alderdi batzuk ere biolentzia ezberdinetan izan dituzten erantzukizunak aitortu behar dituztela. Bueno, nik igual lehenengo hitzak bidali nahi nizkioke, estatu terrorismoaren biktimen zenide eta legunei. Pasaien astean Barrio Nuevo entzunda sentitu genuena izugarrizko mina izan zen,
Eta jartzen gara zenide hoien azaletan, eta hemendik, ez dakit, nire lehenengo hitzak beraiei, besarkada bat beraiei, babesa eta elkartasuna. Eta gero, iruditzen zaiguna da, ezker abertzaleak darama markadatu baino gehiago, ariketa zintzo bat egiten, zintzoa. Eta da, hemen badago gatazka politiko bat, azkenengo urteetan, violentzia mota ezberdinak paraitu dituna eta sufritu ditunak, eta ezker abertzaleak egin du ariketa zail, gogor eta zintzo bat berari dagokiona onartzeko, bere erantzunkizunak onartzeko, eta ez hori bakarrik, sufrimendu horren biktima guztiak aitortzeko. Eta ez da irraza izan, bide hori, ez da batere erreza izan, baina egin dugu. Egin dugu, gure herriar, ez dugu egin, ez dakit nortzuk eskatu digutelako, ez dakit nortzuk exigitu digutelako, egin dugu, uste dugulako dela gure herriarekin, gure herritarrekin, Euskal Herriarekin dugun, erantzunkizun bat, eta bete behar bat. Eta horren aurrean, beste alderdi batzuk, PSOE nagusiki Barrio Nuevoren ahotan, baina ez bakarrik hori, PNV-ek eta ez bakarrik ez dutela ariketa berdina egin. Eske telebistan agertzen dira irrifar batekin estatu terrorismoaren apologia egiten. Eta ez da ezer gertatzen. Eta impunitate osoz ez da ezer gertatzen. Eta orduan, minetik karatago hausnarketa politiko bat egiten dugu. Eta da, herri honetan elkarbizitzarako urratz gehiago behar dira. Eta ezker abertzalea ari da. Eta ari da zintzotasunetik, ari da urratz sendoak ematen. Uste dugu badela garaia, beste alderdi batzuk, azkenengo urteetan, erabili diren violentzia ezberdinetan, eta PNV aipatu dut, dispertzea edo torturari lotuta, eta zer esanik ez PSOE, eta kasunetan PSE, baina PSOE eta estatu aparatuak, estatu terrorismoari lotuta, benetan, herri honi begietara begiratu, eta horrelako ariketa zintzo bat ere egiteko. Baina ez guregatik, ezker abertzaleak ez du ezer exigitzen berarentzat. Ezker abertzaleak planteatzen duena da, herri honi hitzein behar diogula. Eta esan behar diogu zer gertatu zen, bai. Baina esan behar diogu bakoitzaz ere antzunkizunak izan genituen horretan ere. Eta bakoitzak bereak onartu. Bereak. Migrazioaz ere hitz egin du San Bizentek, eta dio Euskal Herrian lan eta bizi den oro Euskal Herritarra dela eta eskubidedun pertsonak izan behar dutela. Fasismoaren gorakada ere izan du hizpide eta nabarmendu du oraingoz oso anekdotikoa dela alderdi fasisten presentzia Euskal Herriko instituzioetan. Oso komplikatua dela, oso konplexua dela, hori ezin du inork ukatu, ez? Baina argi dago, egia da azken egunetan asko hitziten dela Melillan gertatuakoari buruz, eta oso larria da Melillan gertatutakoa, eta oso larria da gobernu espainolak ustez, horren gainean erabili dituen gezur eta izkutatzeak eta bar, baina Euskal Herriaren bihotzean ere bizitzen ari gara hori, ez? Eta ez dakite, ezker abertzalean badugu migrazio antirrazismoarekiko edo badugu posizio bat, hori egia da, esango nuke bakasi gure jaiotzatik 60 urte dela, ezker abertzalean esan genuela Euskal Herrian lan eta bizi den oro Euskal Herritarra dela. Eta posizio horretan mantentzen gara, guretzako Euskal Herria harrera herria da, eta Euskal Herrira datorren pertsona oro Euskal Herritarra da, eta beraz eskubide guztiak bermatuak izan behar ditu, ez? Baina gero hori errealitatera eramateko politikak egin behar dira, eta gogoratu behar dugu gai honekin eta askorekin, zen etengabe gai ateratzen da, garela estaturi gabeko nazio bat, eta burujabetzari gabeko nazio bat. Eta horrek gai estrategiko askotan, benetan politika, eraginkor eta erabaki errealak hartzeko ezintasunak ekartzen digu, ez? Gehiago kasu honetan, nun hemen guretzantzen dira, ez bakarrik Hego Euskal Herriko errealitate administratiboa, baizik eta Euskal Herriko errealitate administratiboarekin batera, ez? Euskal Herri osoaren gai bat dau. Baina tresna gutxi ditugu benetan politika migrazioari aurre egiteko, politika eraginkorrak egiteko. Hori esan da, horrek ez du esan nahi ez dagoela zer eginik.
Eta badago gobernu ezberdinetan, badago instituzio espazio ezberdinetan, erabaki zehatzak hartzea, edo batzuk Madrilen hartuko dira, eta beste batzuk hartuko dira hemen, baina badago borrokatzerik estranjeria legearen inguruan, bueno, ez dakit, gai ezberdinen inguruan, behintzat emigrazioaren gaiari fundamentu zeltzeko, eta ari dira, horrelako eztabaida batzuk, ari dira ematen instituzio ezberdinetan. Baina astu gabe, eta guretzako hori egon behar du beti zentroan, gaur egun eraikitzen ari garen Euskal Herria, etorkizuneko Euskal Herri independentea irudikatzen lagundu behar du. Eta Euskal Herri independente horretan guretzako hemen bizi eta lan egiten duten pertsona guztiak Euskal Herritarrak dira, izango dira eta eskubidedun pertsonak izan behar dira. Aurrekontuen negoziazioak ere izan ditu hizpide eta adierazi du aurrekontuak ez direla zenbaki hutsak, erabaki politikoak baizik. Horri horrela dio, bi ereduren talka dagoela eta etengabe ukatzen ari direla aberastasunaren banaketaren oinarritutako zerga erreforma sakona. Guk askotan errepikatzen dugu, esaten duguna egiten dugula eta egiten duguna esaten dugula. Eta iruditzen zait, PNV eta PS kasunetan gauza batzuk esan eta kontatu komunikabideetan egiten dutela eta beste gauza batzuk dira benetan hartze dituzten erabakiak. Eta hor, koherentzia gutxi dagoela, ez? Eta iruditzen zaigu, etengabe errepikatzen ari gara, krisi gogor garai batzuetan bizi garela, krisi hori zoritzarrez Euskal Herritarrak, Euskal Herriaren kasuan edo Euskal Herri langilegoa jasotzen ari da, eta zentzu horretan aurrekontuak ez dira zenbaki hutsak, aurrekontuak erabaki politikoak dira. Eta erabaki politiko horiek eta aurrekontuen bitartez Euskal Herrian garatu nahi duzun eredu bat ari zara irudikatzen. Eta kasu honetan, gertatzen ari da PNV diru pixkat gehiago, pixkat asko, diru gehiago planteatzen ari duela aurrekontuetan, zerbitzu publikoetan, baina bitartean ari dela zerbitzu publikoak privatizatzen. Eta PNV-ek horrelako adierazpenak esaten dituen bitartean, basurtoko zerbitzu buru guztiak, ia guztiak, egin dute irakurketa bat, basurton gertatzen ari denari buruz hitz egiten, eta bertan beraiek esaten dute, maila batean, ez dakit nola esaten duten, izkutuan zerbitzu horren privatizazioruntz ari dela ematen. Beraz, hori da ari dena gertatzen, hori da PNV-ek hartzen ari dituen erabaki batzuk, ez? Eta zentzu horretan, gure ustez, gaude momentu batean, non eztabaida ez da inbeste zenbat diru gehiago sartzen dugun partida batzuetan. Hemen eztabaida serioagoa da, eta eztabaida da, ze eztabaida estrategiko eta ze neurri estruktural hartu behar diren, zerbitzu publikoetan, etxebizitzaren alorrean, garraioaren alorrean, benetan zaintzen alorrean, benetan zerbitzu horiek eraginkorrak izan daitezen eta euskal jendartean dauden arazoi erantzun dezaten. Eztabaida ez da diru gehiago edo diru gutxiago. Ekonomia arloko gaiei helduta, garraioaren defentsarako plataformak grebara ditu garraio sektoreko langileak. Gaur ego Euskal Herrian lanuztearen eragina txikia izaten ari da, Hiru eta Tradisna, hegoaldeko garraiolarien sindikatu nagusiak ez baitira protestara batu. Arrazoirik ez dagoenik greba egiteko. Txoan erabaki genuen parte hartzea, plataformak deitu zuen greba, ikusi genuen, beraien aldarrikapenak eta gurek bat egite zutela. Eta ikusi duguna da, orduan berotan, zenbait, gobernu edo administrazionetik agindu zirela hainbat gauza, eta, zeia eta hauetan ez dugu ikusi, orduko afera edo arazoa konpondu diranik. Es innecesaria porque en marzo ya conseguimos algo muy importante, y es que el precio del gasoil se refleje, si sube el gasoil tú lo reflejas en tus precios, ¿no? Bestalde, Globorentzat lan egindako
207 bizikleta banatzaileak soldatapekoak direla ebatzi du Iruñeko epaitegi batek. Iruñeko gizarte arloko lehen aretoak ebatzi duenez, 2018ko abuztutik 2019ko urrira arte Nafarroan lan egin duten banatzaileak ez dira autonomoak, beraz, Globo behartu egingo du gizarte segurantzako erregimen orokorreko kotizazioak pagatzera. Bestaldetik, Araban, Aintzane Mendia Tubacexeko langilea absolbitu dute. Pasaden astelenean izan zen bere kontrako epaiketa. Fiskaltzak 15 hilabeteko espetxe zigorra eskatzen zuen Behargin Laudioarrarentzat, agintarien kontrako atentatuagatik. Nerea Garzia lankideak azalduko digu. Azaroaren 7an epaitu zuten Gasteizen Aintzane Mendia Tubacexeko langilea 2021ko kaleratzeen aurkako protestengatik auzipetuta. 15 hilabeteko espetxe zigorra ezarri nahi zioten, agintaritzaren kontrako atentatua leporatu zioten eta ertzain bati ukabilkada bularrean ematea egozten zioten. Aste horren amaieran Lab sindikatuak iragarri zuen Mendia absolbitu egin zutela. Epaiketaren egunean Tubacexeko langileak eta salatutako langileen plataformako kideak Gasteizko epaitegien aurrean bildu ziren. Izan ere, salatu zuten kriminalizazio estrategia bat dela Tubacexeko greban aktiboki parte hartu zuten eta euren lanpostuak defendatzeko eskubidea erabilin zutenak zapaltzeko. Era berean, estrategia horretan Lakuako gobernuak duen lankidetza estua ere salatu zuten. Eusko Jaurlaritzaren arduragabekeria eta baita ere jarrera salatu nahi dugu. Zergatik orain Eusko Jaurlaritzak edo Arantzia Tapiak ez dira agertzen publikoki Tubacexek bere garaian esan zituen gezurrak salatzeko. Amurrioko epaitegien aurrean egin zen elkarretaratzean identifikatu zuten Mendia, 2021ko ekainaren 17an hain zuzen ere. Egun horretan, Tubacexeko 3 langilek deklaratu zuten martxoan antolatutako piketean parte hartzeagatik eta ertzaintza babesa erakustera elkartu zen jendearen kontra oldartu zen. Eta arabatik mugitu gabe, Foru Aldundiak 2023ko aurrekontuak aurkeztu ditu, inoiz baino diru gehiago gastatuko du hurrengo urteko aurrekontuetan. Foru Aldundiak 650,1 milioi euro hain zuzen ere. Azpimarratzekoa da Foru Aldundiak udalak eta Eusko Jaurlaritzak ez bezala, partida bat iragarri duela garraiobide publikoaren hobariari aurre egiteko. Aurrekontuak beraz, 2022koak baino 13,18 handiagoak dira. Ramiro Gonzálezek ahaldun nagusiak nabarmendu du pertsonak direla aurrekontu hauen ardatz nagusia entzun. Familien eta enpresen babesean oinarritzen den aurrekontu proiektua da. Gizarte politiketan, industria politiketan eta ingurumen politiketan berrikuntzak egiten dituena. Inoiz, baino euro gehiago inbertitzen duena. Helburu bakarra dugu, funtsezkoa, ongizatea eta bizi kalitatea babesten dituen Araba eraikitzen jarraitzea. Eta gizartean 50. urteurrena ospatu du Eluiar Fundazioak. Donostiako kursalean Eluiar, 1972an jaio zen, zientzia euskaraz lantzeko helburuarekin. Ordutik etengabe aritu da lanean Eluiar, zientzia ez ezik, hizkuntza zerbitzuak, adimen artifiziala, hizkuntza teknologiak eta gizarte aholkularitzarako zerbitzuak eskainiz eta euskara garatuz honako helburu honekin. Euskaratik, teknologiaz eta ezagutzaz baliatuz eta zientzia zabalduz gizarte aktibo, kritiko eta berdinzalea eraikitzea.
Urteurrenari buruz sakonago hitz egiteko, pantailaren bestaldean daukagu Jon Abril Olaetxea, Elhuyarreko koordinatzaile nagusia. Gabon. Kaixo, Jon? Ez dakit entzuten gaituen. Kaixo, Jon, Gabon? Gabon, ez dizuet entzuten, Aber orain entzuten gaituzun? Ez dut ezara entzuten. Orain bai. Kaixo, Jon, entzuten gaituzu? Orain bai, Gabon. Kaixo, Gabon. Bueno, jakin badakigu ez, Elhuyarrek egiten duen lana nolakoa den. Nola azalduko zenuke zuk 50 urte hauetan egindako lana? Labur azaltzeatik zientziarloan euskara sustatzeko laguntalde batek martxan jarritako ekimenak ezagutza zabaltzeko bide ugari hartu ditula, ez? Zientzia abiapunta horrek beharra ekarri zuen euskara bera ere garatzeko eta hortikan hiztegiak lantzea, terminologia lantzea, itzulpen izatua, materialgintza, ikastola eta ikastetxetarako, eta gero etorri dira lan munduan euskara planak garatzea edo hizkuntza teknologien lanketa bera, partaidetza, eraldaketa soziala, berdintasuna bezalako eremuetan ere murgila. Gaur egun eremu ugaritara zabaldu izana ezagutza euskal gizartean aplikatzeko helburuarekin. Zergatik izan da zuentzat urte guzti hauetan zehar euskara eta zientziaren uztarketa hori? Sorreratik dator, ez? Neurri batean sortzaileek behar bati edo euren behar personal bati erantzuteko hasi ziren lanean, ikasketak gaztelaniaz egin zituzten, eurek euskaraz bizi ziren, frankismo garaia zen oraindik, eta euskaraz aritzeko zailtasunak zituzten, etzekitelako besteak beste terminologia bera nola erabili, zientzia euskaraz nola egin edo nola adierazi, eta behar horretatik eta 50 urte geroago ere guretzat zientziaren divulgazio hori euskaraz egitea ikur ere bada, ez? Eta gainerako eremuekin batera, hizkuntza teknologiak, adimen artifiziala, euskara planak edo eraldaketa soziala eta berdintasunaren eremuetan bezala, euskarari esparru berriak irabazteko bide bat topatu dugu nolabait zientziaren bidez ere, eta horretan bihar dugu, ez? Bai divulgazio zientifikoa egiten, baina baita ere gazteei euskaratik zientzia hurbiltzen eta adibidez emakumea referenteak sortzen zientziaren arloan ikerketan eta ari direnak gazteak ere zientzia mundura euskaratik hurbiltzeko, ez? Esan dugu hasieran baita ere, Jon, 50 urte bete dituela Elhuyarrek, ekitaldi nagusia egin zenuten pasaden astean Donostian, baina zer nolako ekintzak burutu dituzue urte guzti honetan zehar?
baliatu nahi izan dugu gure egitekoak eta gure egiteko moduak erakusteko, ez? Gazteen artean, gazteak dira euskara gehien erabiltzen dutenak Euskal Herrian, naiz eta haunitzetan kontrako diskurtsoak zabaltzen diren, eta justu horrekin ekin nahi izan genion 50. urte horrenari gaztei hitza emanez eta eurek euskararekin dituzten bizipenak eta euskararekiko duten atxikimendu hori erakutsi ezaguten eta gero Kafeluia sari bereziak egin genituen, sortzaileei merezimendu saria emanez eta nolabait aitortza hori eginez, hizkuntza teknologia eta adimen artifizialaren eremuan ere euskarari bestelako esparru bat eman eta nolabait enpresa mundura eta gizartearen beste behar batzuei erantzuteko orain marka teknologikoa landu dugu, uda ikastaroetan zientzia zein itzulpengintza bezalako gaiak landu ditugu, edo euskara lan mundura eramateko teknologiak zertan lagundi ezaguketen lantzeko mintegi bat ere egin dugu besteak beste, ez? Eta beraz, nolabait adierazi dudan bezala erakutsi nahi izan dugu zer egiten dugun eta nola egiten dugun ere bai, ez? Jon, ekintza anitzak egin dituzuela ikusi dugu, zorionak 50 urte horiengatik eta mila esker gurekin egoteagatik eta baita ere zuen lana gurekin partekatzeagatik. Eskerrik asko zuei, nahi duzen arte. Eta horrela aurrera jarraituko dugu, izan ere, esan dugu baita ere lerroburuetan, arrakasta handia izan du 3 urteren ostean, Biarritzera itzuli den Lurrama. Antolatzaileen arabera, azaroaren 10-etik 12 Biarritzen iraganden laborantza herrikoiaren azokan, 20.000 bisitari baino gehiago bildu dira eta mintzaldietan 800 bat lagunek parte hartu dute. 3 egunez laborarien Lurrama azoka garrantzitsua eginda Biarritzen Irati erakustazokan. Pirinioetako mendien omenez bizi den mendiaren alde izan da 17. edizio honek hautatu duen leloa. Hala mendiko laborantza eta artzaintza jardueren gainean indarra egina izan dute antolatzaileek. 11 telebista kanaldu herri telebistarekin bat egin eta saio berezia eskaini genuen Lurramatik iragan ostiralean. Gurekin izan genuen bertan Miren Arignordoki Lurramako kidea. Hain justu aurtengo leloaren inguruan aritu zitzaigun. Bai, aspaldi lelo hori ginuela buruan, edo gai hori tratatu nahi ginuela, gero aktualitateak harrapatu gaitu eta beste gai batzu tratatu ditugu. Baina garantzitsua zizaukun horren aipatzea, hemen mendialdean baikira, mendialdeko laborantza delako, eta beraz importantea delako galdegitea gure buruari lujalde mailan, ze mendi bizi mota nahi dugun, ze laborantza mota mendi eskualde horietan, eta ze elkar bizitza mota ere. Lurramako antolatzaileek balorazio positiboa egin dute. 980 laguntzaileen presentzia eta lan sutxo eskertu dituzte. 20.000 bisitari baino gehiago izan dira azokan eta ostegunean lehen mailako 36 eskolek tailer pedagogikoetan parte hartu zuten. Ostera 7 laborantza lizioren bisita izan dute. Mendiak erdegunean jarriz 3 egunez animazio ugari izan dira eta orotara 800 bat lagun mintzaldi eta mai inguruak entzutera gerturatu direla esan dute. Azpimarratzeko abestalde, ohi bezala gazta eta ogi lehiaketak antolatu zituzten eta irabazleak honako hauek izan dira. Gazta lehiaketan Berouet Michel Antpeio, Antxon Urrizaga eta Azkorria kooperatibak irabazi dute lehen saria, zehazki mendi etxeko eta esnategi kategoriatan. Ogi lehiaketa berriz Gaia Okindegiak irabazi du. Laborantza eremuetako eta hirigunetako biztanleriaren arteko lotura sendotze izan du xedetzat azokak. Aurrera doa Zaldibarko zabortegiaren amiltzeari lotutako prozedura judiziala eta horri dagozkion berriak jakinarazi ditu auzia daraman Durangoko instrukzio lehenengo epaitegiak. Epaileak erabaki du zabortegiaren hainbat fasetan esku hartu zuten Eusko Jaurlaritzako ingurumen teknikariak ikertzea.
Durangoko epaitegi bat Eusko Jaurlaritzako ingurumen saileko 3 teknikari ikertzen ari da Zaldibarko zabortegia 2020ko otsailaren 6an ereiztaren auzian zuhurtziagabekeriaz prebarikatzea egotzita. Ingurumen arloko 3 teknikari horiek deklaratzera deitu ditu epaitegiak 2023ko otsailaren 28an. Teknikari horiek esku hartu zuten Berter enpresari 2011ko martxoaren 24ko ingurumen baimen bateratu eman zitzaionean. Baimen horrek 2007ko urtarrilaren 22ko IBBa eraginkor bihurtu zuen eta zabortegia ustiatzen hastea ahalbidetu zuen. Era berean 3 pertsona horietako bati deitzen zaio 2017ko ekitaldian programatutako ikuskapenetan parte hartu duelako. Gaian sakondu Zaldibarko hondamendiaren inguruan 2 prozedura judizial egon dira. Lehenengoa Luiziak harrapatutako 2 langileen heriotzagatik. Hori 2021ko irailean itxi zen, fiskaltzaren eta inputatuen arteko akordio batekin. Berter Recycling zabortegiaren enpresaren 3 arduradunek beren gain hartu zuten heriotza horien erantzukizuna, 6 hilabeteko espetxe zigorra onartuz eta hildakoen familiei kalte ordaina emanez, eta horrela kartzelan sartzea saiestu zuten. 3 akusatuak enpresako jabea Jose Ignacio Barinaga, gerentea Arrate Bilbao eta ingeniari burua Juan Elosegi ziren. Bada bigarren prozedura judiziala ingurumen eta osasun publikoko ustezko delituei dagokie, eta esan bezala otsailean deitu dituzte deklaratzera Jaurlaritzako ingurumen saileko teknikariak. Eta Nafarroan iragan ostiralean Guardia Zibilak Baztango alkateak kuartelera deitu zituen eta jakinarazi zien 2 eguneko epean bertan behera utzi behar zituztela azaroaren 20rako delituak zituzten galdeketak. Horri erantzuteko elkarretaratzen masiborako deia egin du herritar talde batek. Bihar egingo dute protesta arratsaldeko 7:00 Iruritako frontoian herri galdeketak eginen dira, lelopean ikusi. Bai, lehen egon dira aurten 2 saiakera, kasu horretan Baztango batzar nagusiak egin ditu saiakera horiek, eta debekatuak izan dira edo ez baimenduak, eta horregatik hain zuzen herrietako alkateok pixka bat funtzionatzen dugunak bertako ordenantzen arabera, ordenantzen 18. artikuluan dago aukera hori ez, alkate bakoitzak bere herrian herritarren iritzia edo zein gaiaren inguruko herritarren iritzia jasotzeko galdeketak egiteko, eta guk formula hori erabili genuen, alde batetik, ikusten genuelako, herritarrak iritzia eman nahi dute, guk debekuen kontra geunden ere, eta ikusten genuen, formula horrek, bi gai hoiei jorratzen zituela, ez? Alde batetik, zer modu bat aurreko debekuak salatzeko, eta bertzetik, herritarren iritzia jasotzeko, ez? Bestalde, emakume ekintzaileen eta enpresarien euskal komunitateak hainbat neurri espezifiko abiaraztea eskatu dio euskal administrazioari. Larunbatean, azaroak 19, emakume ekintzaileen nazioarteko eguna dela eta emakumeekinek genero ikuspegidun ekintzaileekin lotutako euskal elkarte guztien laguntzarekin ere manifestu bat aurkeztu du. Bat, ekintzailetzan ematen den soldata arrakala neurtzea. 2, zaintzaile autonomoentzat kotizazio kuota espezifiko bat sortzeko lan egitea. Eta 3, berrikuntza, teknologia eta eraldaketa digitalerako laguntzetan genero ikuspegia txertatzea.
Zer ez duzu ulertu nahi, bakarrik bai da baietz gizonei zuzendutako kanpaina bateratua egin dute euskal erakundeek, indarkeria matxistaren kontrako egunerako kanpaina bateratu eta koordinatua jarriko dute martxan berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailak. Zen eta beti zegoen zerbait gaizki. Gaixotzen zaitu. Magilatuta ateratzen nintzen eta etxera bidaltzen ninduen. 40 urtez eutxinian, familiagatik, Denok bat egitea erabaki dugu. Emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko lanak hala eskaintzen dugu eta herri bezala denok batera erantzutea. Askotan esaten dut berdintasunarena eta emakumeen kontrako indarkeriarena talde lana dela. Eta horregatik, kanpaina honetan, pauso bat gehiago eman nahi izan dugu eta gizonen implikazioaren beharra azpimarratu dugu. Orain bizitzeko garaia da. Eta zuk, ikusten duzu? Ekologiaren inguruan, krisi klimatikoari aurre egiteko, goibilera egiten ari dira Egipton. Ehunka herrialde bildu dira bertan. Testuinguru horretan, kolektibo ekologistek, sozialek eta sindikalek elkarretaratzea egin dute asteburuan Bilbon, Eusko Jaurlaritzari eta Madrilgo gobernuari klima arloan trantsizio energetiko bidezkoa, demokratikoki irmoa eta nahikotasun irizpidearen araberakoa lortzeko, politikak ezartzeko konpromisoa eskatzeko ikusi. COP27 Nazio Batuen Erakundaren klima aldaketari buruzko biltzarra egiten ari dira egunotan Egipton, eta ari begira daude talde ekologistak Euskal Herriko kolektiboak barne. Bada klima larrialdiari aurre egiteko bidean premiazko neurriak hartu behar direla ohartarazi dute hainbat kolektibo ekologistak eta sozialek Bilbon. Mezuak Eusko Jaurlaritzari eta Madrilgo gobernuari zuzenduta zioazen. Bizkaiko hiriburuko kaleetara atera dira gobernuei trantsizio energetiko bidezkoa, demokratikoki irmoa eta nahikotasun irizpidearen araberakoa lortzeko politikak ezartzeko konpromisoa eskatzeko. Elkarretaratzea egin dute asteburuan Bilboko Arriaga plazan. Klima aldaketak migratzera behartzen du bezalako leloak idatzita zituzten pankartekin. Kolektibo ekologistek nabarmendu dute arrisku klimatikoaren aurrean muturreko bero, lehorte eta sute fenomenoekin ekonomiaren eraldaketa, emisioen murrizketa eta justizia klimatikoa direla erantzun posible bakarra. COP27 bildutako gobernuei eskatu diete trantsizio saihestezinei modu justu eta solidarioan heltzeko, etorkizun bizigarriaren babesa lehenesteko eta bizitza prekarizatuenak erreskatatzeko. Greenpeace ekologistak martxan eta Fridays for Future taldeek, ELA Lab, Comisiones Obreras, Estilas eta CNT sindikatuekin, Mundu Bat Fundazioa eta Mugari Gabe taldeekin eta Auzo elkartekin bat egin dute elkarretaratzean. Gai zaldatuta kulturan, jokoteknia bideojokoen euskal jardunaldia azaroaren 12an ospatu da Bilboko Arrobia ikastolan, Gamerauntziak eta Azkue Fundazioak elkarlanean antolatuta. Euskal eta bideojokoak uztartzen ditu jokotekniak eta 5. edizioan euskal bideojokoen industria egon da erdigunean. Bertan, izan da 11 telebista ere, Aiara Durreta. Jokoteknia bideojokoen euskal jardunaldia azaroaren 12an ospatu da Arrobia ikastolan, Gamerauntziak eta Azkue Fundazioak elkarlanean antolatuta. Euskara eta bideojokoak uztartzea ditu helburu jokotekniak. 5 urte pasa ondoren, oraindik badagoela gaia, mintzagaia eta interesgarria eta beharrezkoa dela espazio hori sortzea. 5. edizionek gainera euskal bideojokoen industria izan du erdigunean. Eta erabaki dugune da Euskal Herriko bideojokuen industri hori ezagutzera moti ez, da bertako egori ezer nolakoa da azaltzie eta garatzaileek be aurkeztu eta ezagutzi ez. Azken urteetan halaber bideojokoen industria asko hasi da.
bai nazioarte mailan, bai Euskal Herrian. Bideojokuen industriek sekulako areagotzi eduki dugu, injarra lortu dugu azken urteetan, batez pandemia hostien oin ikusten gabeiz emakizeko gorantza dazela, gelditzu barik, baina hori ez da eskotan aipatzen da, musikien da zinemien industrisek batera, baino etekin handizak deko zela, bideojokuen industrisek. Orduan kontuten hartzeko arlo bat da ez, eta bertan Euskal Herrizen badeko guz garatzaile asko, ikastetxe asko ez, honei bideratute, torun horreri injarra bultzatuen biarrakie, injarra mon biarrakie, eta ikusi ez, lako egori dauen hemen, eta horreri sustatu da bultzatu azken finean, ez da. Horrela, askunde bizian jarraitzen du bideojokoen industriak eta horretan euskara presente egotea nahi dute. Isiarekin eta isialdiarekin lotzen dena, baina ez bakarrik, hau da, industria ere beste erabilpen praktikoetara bideratzen da, eta gure abia puntua horixe da, euskara presente egotea esparru guztietan, eta kasu honetan ingurune digitalean, Azkue Fundazioaren helbura hori baita, eta kasu zehatz honetan edo helburu zehatza bideojokoak izan da jokoteknia jardunaldian. Bizkaian adibidez, bideojokoen alorrean trebatzeko ikastaroak eta ikasketak badaude. Eta sorionez, badago, Bizkaian kasu honetan badago ikasteko aukera eta horretan formatzeko aukera. Badaukagu Tartanga lanbidezik eta ikastetzea, Arrobia lanbidezik eta ikastetzea, aurten gainera jokotekniaren egoitza dana, eta badago Digipen baita eskola. Orduan horrek zerbait adierazten du, hau da, badagoela interesa, badagoela gogoa. 5. edizioak berrikuntza izan du, arratzaldean gamer gela bat prestatu baitute, eta bideojoko garatzelen topagunea antolatu dute. Eta gerturatu zirenek sorpresa batekin topo egin zuten. Bidez Hollow Knight, azken urtetako maizulanetako bat komunidadeko sale batek euskaratu den deu, orduen joku barrezek probetako aukeri egongo da bai. Etorkizuneko ikerketarako lagungarri izateko, jardunaldian jasotakoak liburu batean biltzen dituzte, eta edozinentzako eskura dago gainera. Eta bertsolaritzan, Aitor Mendiluz izan da garaile Durangon asteburu honetan 726,5 puntu eskuratuta Bilbon kantatuko du abenduaren 3an, eta horrela erabakita gelditu da hurrengo fasea. Adi. Elkartzea bera sarri, bilakatzen da lokarri, elkarrikusita egotean biontzat pozgarri, baina alere elkarri zertan loturak ezarri, behin bilgaitezen ta ondo badoa hurrengo bat jarri, behin bilgaitezen ta ondo badoa hurrengo bat jarri. Eta kiroletan atzo igandean egin zen Behobia Donostia herri lasterketa. Kataluniarrak izan dira nagusi, izan ere bai gizonezkoetan, baita ere emakumezkoetan, haiek izan dira garaile. Nano Liberas eta Cristina Silva izan dira protagonistak. Nos comunica que por favor... Equipo verde.
Eta informazio honekin, heldu gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Willis Drummonden Gauzak abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira, gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian. Bihar arte.